Lehenbiziko puntua. Polizia atzetik izaten da sarri. Txikitu nahi dituzte 11 aberri. Joko zikinean hor, xator eta zerri. Jabean orden ikusi, ta ez da harrigarri. Lege austerik egin, aldezu sekula. Legearen aurrean, naiz horren ahula. Gezurra litzateke, esan da sekula. Antezedetan daukat zerrenda mardula. Ezkutatzeko zein da leku egokia. Kapela bat hartuta, gero berokia. Leku isila behar du, ta ez garestia. Gaztetxe hon bat dugu behar dan guztia. Sorrek ezin ditu 5 puntu baino gehiago izan. Hitza, izerdia. Izerdia. Bustia sentitzen dut, lepoan atzean, jende denan aurrean, bertxok kantatzean, neskato eder batekin, larrua jotzean, adrenalina gora zainetan sartzean, bizirik sentitzen naiz tanta bakoitzea. Gorka, azken atalontan, bakizu, zuretzat, 3 puntu dauzkadala, sustiro txikian erantzuteko, eta gero, hitza gai modura hartuta, beste bertso bat osatu beharko duzu. Puntuekin hasiko da. Polizia atzetik izaten da sarri. Kontu hoiek gogora zertako ekarri. Jendea ibiltzen da sarri oso larri, lagundu egin behar zaio albada elkarri. Lege austerik egin aldezu sekula. Izugarria hori pentsatu dezula. Naizta bertsotan naizen ni mutil ahula, legea zorroz bete aukera mardula. Ezkutatzeko zein da leku egokia. Pentsatu ezkero nonai badago tokia. Bilatu egin behar nik erabakia, polizian aurrean alperrik txikia. Izerdia. Izerdia.
gaur ilusioz etorri gera, zelaia dizti ontara, gaur txapelketak joduelako, areto ontan aldaba. Jende aurrean kantatzen hasi, azenolako ikara, denok aurrera pasa nahi dugu, egia hori da ara, ez zaigu inporta guri xurtzea, zerbaitetarako bada, zerbaitetarako bada. Horrexe ba, txalo guzti hauek bertsolarien aleginagatik. Hauexek izan dira bertso puntuarriak, goizeko saio hontan. Epaimaikoen puntuak batzeko idazkari tarte bat utziko diegu, alik eta laburrena. Eta lehena Oroigarria jaso eta agurra kantatzera, Oier Aizpurua. Gorka Ojanuren Zumarra Urretxuko bertsoskolako ordezkariak eman dio Oroigarria. Inaxio esan sekula, tanik bukatu sekula, akintzatute berriro ez dut egingo sekula, naiz ezin rekapitula, puntuak zertan kalkula, jakin zuekin ederki asko pasatu egula. Naiz ezin rekapitula, puntuak zertan kalkula, serrano eder bat epaile eta gero disimula. Bigarrena, Ane Labaka, eta Lourdes Peloki, Urretxuko zinematziak emango dio Oroigarria. Gasteizen egin dugu nahikoa parranda, bertxotako elkartu pintxoren bat janda, talde sentitzen ginen babestuta joan da, zuekin kantatzea plazerra izan da, plazerra izan da, plazerra izan da. Asier Azpiroz hirugarrena eta Oroigarria ganatzen Mikel Serrano Zumarrako alkatea. Hasieratik mila sufrimentu mota, oraindik esnatzeko agian nagota. Pila bat sufritu dut eta nago jota, ez esan izerdirik ez tegula bota. Laugarren, Oroigarria jasotzera eta agurra kantatzera, Manes Mantxola. Gorka Ojanurenek emango dio Oroigarria. Zumarra Urretxuko bertsoskolako ordezkaria. Atzeko hauek behintzat badute nibela, ni urduri egon naiz ezintzan bestela, fondo sur, fondo norte,
Publiko itzela, mil esker denoi gaurkon gaur egon naizela, Zumarran kantauaren etxean bezala.